garapen sozialarekin eta naturarekiko errespetuarekin lotutako epe ertain eta luzeko prozesu konplexu gisa ulertzen dugu. Gureak bailiran hartu ditugu zenbait gerra, naiz eta ez gaituzten kontuan hartu. Horrela, arazo handiak behin konponduta, soluzio bidean jarriko zirelakoan gauden, baina ez dugu konfiantzarik jada. Ez baitago horretarako borondaterik. Normalizazio prozesua bizi dugula Euskal Herrian diosku. Patriarkatuaren funtzionamendu baketsua alegia, baina emakumeok ez gara bakean bizi. Ez behintzat emakumeok kontrako indarkeria normaltzat duen bake egoera neutralizatu honetan. Zeinetan emakumeon aurkako gutxiespenak, irainak, gustukoak ez diren txisteak, kolpeak, erailketak, prekarietate eta muturreko probezia, egoerak eta abar eguneroko errealitate diren gurean. Ez dugu patriarkatuaren bakean sinisten. Herritarron ahalduntze eta herria eraiki eta antolatzeko bide feminista aukeratzen dugu. Krisi hitzaz anemenka diar dugu azken bolada luzean. Grezieraz aukera esan nahi du krisiak, eta gu aldaketaren aukera eta beron norabidetzean berresten gara. Euskal Herriaren burujabetza feministaren bidean alegia. Honek oinarri izan behar ditu, burujabetza individual eta kolektiboak eta feminismoa noski. Burujabetza feminista ordea ez dugu egoera ideal estatiko eta mugiezin baten gixara irudikatzen. Prozesu dinamiko eta momenturo aldakorra izango den ipar moduan baizik. Etorkizuneko Euskal Herria eraikitzeko norabidea, eztabaida sozial anitzen ondorio zehazten joango gara. Prozesu honek egingo gaitu herri. Horretarako, estrategia kolektibo feminista bat osatzen apustuari heldu behar diogu. Batetik, Euskal Herria osatzen dugun subjetuon burujabetza bultzatuko duen ahalduntza hezur mamitzeko. Gorputzak, emozio, desirak, beharrak, pentsamenduak eta harremanak eraldaketa prozesuaren erdigunean jarriko dituena. Eta bestetik komunitatearen sorrera, herrigintzan herritarron parte hartzean Euskal Herriaren askapen prozesu eta gatazken konponbidean eragiten duen ahaldutze prozesua ere beharrezkoa dugu. Gutasunak egingo gaituelako libre. Bide horri hau gaur egun existitzen diren zapalkuntza anitza gainditzeko bidean ulertzen dugu guk. Euskal feminismoak emango digun zapalkuntza hirukoitzaren sexu, genero, klase eta kultura zapalkuntzak ikuspegiaren aitortzatik, intersekzionalitatearen norabidean. Beraz, baimenik eta barkamenik eskatu gabe, Euskal feministok bagoaz. Burujabetza feminista eraikitzeko feministok kalean kontraboterea artikulatzearekin batera, boterearen jabe izan behar dugu. Boterea hartzea gaitasun politikoa eta intzidentzia irabaztea dela ulertzen dugu. Mapa politikoa baldintzatu ahal izateko. Hartzen ari diren erabaki eta neurrietan eragiteko eta aldaketa sozialaren oinarriak markatu ahal izateko. Honez gain, boterea hartzea alduntze pertsonal eta kolektiboarekin ere lotzen dugu. Horretarako, mugimendu feministaren aitortza politikoa lortu behar dugu. Lidergo feminista bat osatuz eta botere guneak irabaziz. Hau epe motzean lortu dezakegu aliantza eta estrategia komunak ezarriz gero. Eta Euskal Herrian feministok eragingo duen gune feminista iraunkorra osatuz. Eta bidean, feminismoak herritarron ahalduntze kolektiboaz egingo gaitu herri. Demokrazia erradikala, parte hartzea, gatazken kudeaketa negoziaketaren bitartez, justizia sozialaren alde aliantza anitzak xaxatuz. Alternatibak eraiki eta saretuz, eta aniztasunean oinarritutako Euskal Herria sortuz. Erronka handiak ditugu Euskal feministok esku artean, baina museko partida honetan handira jokatzea tenorean gaude. Gora borroka feminista! Gero aipatu nahi du baita ere, apiriak 9 eraso sexistan aurkako manifestazio nazional batea deituta gaudela danok, Gasteizen. Kartelak eta jarriko ditugu eta ontako argazki bat aterako dugu. Animatzena,